Limako Plaza de Armasenago gaurkoan. Hain zuzen ere, Francisco Pizarrok sortutako plaza. Berak Limari Ciudad de los Reyes deitu zion, eta hementxe sortu zuen, hau bere izan duzan bere jauregia, bere etxea, eta orain bertan presidente da bizi da, etxe honetan. Eta plaza honetan, plaza edarra da, ikusi dezakezuenez, halako etxe dotoreekin, eta plaza honetan ere katedrala dago, Limako katedrala. Hain zuzen ere, Pizarrok nahi izan zuen plaza berean ukitzea, eta anatzean ere Artzapezpikuan jauregia. Pentsatu dezakegu, plaza importantea dela. Hauxe da Plaza de Armas, Limakoa, eta hor ikusten dugu kanpotik Artzapezpikuaren jauregia, bi balkoi andaluz edarrak dituela. Eta hauxe katedraleko fatxada, fatxada renazentista dauke katedralak. Berez 16. mendean hasi zen, gero 17. Nola bukatu, baino omen ditugu 12 apostoluk eta Jesusen irudi bat, eta ate edarra, jakina, eta gero bi dorre, hauxe da batez ere bertako katedralan itxura. Eta esaten hasi naizen bezala, hau zonalde oso sismikoa da, hemen lurrikarak eta asko egoten dira, eta horregatik askotan egin behar izan du dira konponketak oso handik, esate baterako, barrura sartuko gera, barrutik ikustea, eta batez ere 19. mendean. 19. mende bukaera aldera oso gaizki zegoan eta itxi behar izan zuten, erortzeko arriskun zegoan, eta oain ezagutzen dugun bezala, berriz ere burutu zen 1888. mendean. Badaude gauz batzuk neogotikoak, tardo gotikoak, gotiko tardiokoak, baina gero batez ere katedrala zan renazentista eta platereskoko eta barrokoko gauzak ere baditugu. Hauxe, kapilatxo bat, bertan ikusten dugu konkistadoreak, eta hau da miniatura bat, oso ongi ikusten da bertan nolakoa den katedralan fatxada. Eta ikusiko dugu pixka dena ezinezkoa, ezingo dugu ikusi kapila pilu ikaragarria dira, baina halako buelta txiki bat egingo dugu katedrala behintzat ideia bat eukitzeko. Hau beste kapilatxo bat, Santo Kristoan kapilatxoa, eta hemen Santo Toribio Mogrovejokoaren kapila. Pertsonaje hau oso importantea da Perun, edo bigarren edo hirugarrena izakoratzen, baino aurreneko obispoetako bat izan duzan, Limako Artzapezpikuetako bat, eta santua da, eta oso maitatua. Garai hartako zailtasunekin, garai hartan Limako elizbarrutu jatzen zen Ekuadorreraino eta Boliviaraino, eta batez ere indigenak eta asko maitatu zituen, eta bisitatu zituen, izugarrizko ibilerak batetik bestera eginez, haien eskubideak eta babestuz, eta horregatik Perun oso santu importantea da, Santo Toribio Mogrovejokoa. Hauxe organoa, hementxe agerian da, eta hau da kripta barrokoa. Bertan daude Artzapezpiku pilo bat lurperatuta. Hemen ikusi dezakegu, esateko Augusto Vargas Alzamora, 20. mendeko Artzapezpiku bat, eta hementxe daude, beste asko, hauxe da kripta, zean azpin dagona, eta hementxe aldare nagusia. Aldare nagusia, bertan Artzapezpikuak ematen ditu mezak, eta kanonigoentzako eta tokiak ere badaude. Beste Santisimoaren kapila, eta sakristin sartuko gea. Kuadro edarrak daude, sakristin, kuadro ikusgarriak, eta pixko bat ikusiko dugu, sala kapitularra ere bai, kanonigoak eta biltzen dien, lehen gehiago, baina gaur egun ere, badaude kanonigoak, eta ikusi dezakegu ze egurrezko imagina politek, santunak, gero de hemen baditugu halako elizeko eta ornamentu liturgikoak eta kasuliak eta dalmatikak eta aspaldikoak, baita ere hola kustodia bat, hemen
beste kasuile bat, holako gauzak baditugu, eta atzean beste kuadroak. Kuadro oso politak daude hemen katedralean, katedrala handia da, eta katedrala handia dan bezala sakristiare latza, beste kustodia bat, eta salatxo hontan ditugu baita ere artzapezpiku guztien irudiak. Eta Peruk independentzia lortu zurarik mai hortan sinatu zen Peruren independentzia, Espainiaren gandik independizatu zenean. Eta hemen ditugu, esate baterako zenbait artzapezpiku, gehienak kardenal izan du dira, oso sede importantea izan baita Lima, Perun. Lehenengoa izan du zen, Hego Ameriketan eta garai hartan importanteena. Eta gaur egun ere segitzen du oso sede importantea izaten. Hemen ditugu esate baterako Juan Pablo Bigarrena etorri zelarik erabili zituen ornamentuk eta bere sotana Juan Pablo Bigarrenarena, eta atzean ere hor ikusi dezakegu Frantzisko aita santua etorri zelarik, oendala 3 urte nola etorri zen, eta ze kalizata erabili zituen hortxe ditugu. Eta hauexek hemen beste kasuiak, eta katedrala handia da. Saiatu ziren nola baitere Sevillakoa imitatzen. Eta hause deguia, Naranjoen patioa, eta hemendik artzapezpikuaren etxeragoaz. Ondo segi, aio!